txapeldun bat daukagu gurekin Jado Tibil, Mania Etxebarriak. Jado DBH-ko laugarren mailako ikasleak Espainiako Fit-Kid txapelketa irabazi du bigarren aldiz. Dantza, akrobazia eta adierazpen artistikoa uztartzen dituen diziplina da, eta Marina ahalegin eta ahalegin handiz arrakasta lortu du kirol honetan. Gaur hurbiletik ezagutu dugu bere ibilbidea. Marina, ongi etorri eta zorionak lorpen handi honengatik. Eskerrik asko. Nola eta zergatik hasi zinen Fit-Kiden? Ez nuen ezagutzen, baina duela 3 urte baino gehiago gurasoek La Fabrikara eraman ninduten, han egiten diren kiroletako batean izena emateko. Aukera ezberdinak eskaini zizkidaten, baina niri Fit-Kid gustatu zitzaidan eta praktikatzen hasi nintzen. Zertan datza kirol disiplina hori eta nolako izan da Espainiako txapelketa? Fit-Kid dantza eta gimnastika ariketak gustatzen dituen kirola da. Haur eta gazteentzat bereziki diseinatuta dago, nahiz eta heldu asko praktikatzen duten. Zure talentua erakustean eta zure emozioak modu artistikoan adieraztean oinarritzen da. Niretzat Espainiako txapelketa nire bizitzako unerik garrantzitsuenetako bat izan da. Hainbat egunetan milaka pertsona lehiatzen dira urteetako esfortzua saritzeko. Normalean asko gozatzen dudan esperientzia bat bezala bizi dut, eta 2 urteren ondoren berriz irabazteari esker ohartu nahi sufritu dudan guztia merezi izan duela. Eta orain, zeintzuk dira zure hurrengo helburuak? Espainiako txapelketa amaitu ondoren dena hobetzeko konpromisoa hartu dut eta hurrengo txapelketari begira jarri naiz, datorren urteko Euskadiko txapelketa. Gaurko elkarrizketa izan da, eskerrik asko Marina, eta zorionak berriro zure arrakastagatik. Eskerrik asko zuei. Jado Tibiko hurrengo saioan ikusiko dugu elkar, laster arte.